Hitzekin jolasean. Fikziozko familia bat garela dio nire ahizpak. Jada ez dakigu gure gogoeta eta memoriak errealak edo asmatutakoak diren. Bi munduak, benetakoa eta fantasiazkoa, bereizten dituen marra beti izan da oso fina eta euskorra gure sukaldean. Nire amak hainbeste irakurri du novela pertsonaia bihurtu dela. Arratsaldero, sofa gorri batean etzanda, liburu bat dauka eskutartean. Jada ez duela bidaiatu nahi dio. Mundua dastatzeko nahikoa duela arratsaldeko 8:00 garagardoaren aurretik sofaren gainean irakurtzen dituen eleberriekin. Nik aldiz, liburuetan irakurri ditudan gauza guztiak bizitza errealean aurkitu nahi ditut. Nire amak irakurri dituen beste hainbeste istorio bizi. Nire aitak, liburuz betetako ganbaran orduak pasatzen ditu, barre algaraka, bakarrik bere ordenagailuarekin. Liburu berri bat jaiotzear dago. Hitz intimoenak, kontakizun, liburu gomendio, film eta poemen bidez esan dizkiogu elkarri. Zergatik idazten dudan galdetzen bat idazue, behar bada Umberto Ecok bezala erantzungo nizueke, gustatzen zaidalako. Eta pixka balduzatuko nuke esanez, nire familian beti joko bat izan dela literatura. Haurtzaroko oporretan, Laurak komikiak marrazten zituen, eta ni egunerokoak idatzi. Kotxean, denon artean, metaforen jolasean ibiltzen ginen, eta gauero, eskailera gainean, oharrak usten genituen. Ohera joan aurretik, amak irakurri zitzan. Nire pelutxeek hizkuntza ezberdinak hitz egiten zituzten, eta besti ezberdinak kantatzen zituzten ala. Nire amona Maritxu hiltzear zegoela, ni Italia eta Hong Kong artean bizi nintzen, eta nire ahizpa Los Angelesen. Bizitza amaitzear zela, Maritxuk ez zuen merkatuko prezioez jakin nahi. Ez tokiko aginte politikoetako aldaketez, ez da bere osasunez hitz egin nahi. Nire amak, ohe ondoan, gure eguneroko abenturak kontatzen zizkion. Batzuetan, benetan gertatutakoak. Besteetan, guztiz asmatutakoak. Bizitza bera bezala, eleberriak bezala. Oheratu aurretik kontatzen dizkiguten ipuinekin mundua ezagutzen hasten gara. Logelako argia apaltuta, gurasoen ahots leunez gidatuta. Begiak itxita, lurralde urrunak eta pertsona jarrigarriak irudikatzen ditugu amets mundura sartu aurretik. Nire amonak, 80 urtekin, gauza bera eskatzen zuen. Bizitza propio eta arrotzetan aurkitu daiteken nolabaiteko fantasia. Istorio bakoitza aukera berri bat da. Horrela luzatzen da bizitza. Eta hala, itxi zituen begiak ere. Posible diren bizitza guztiak bizitzea gustatuko litzaidake. Eta ezinezkoak irakurriko ditut. Hasiera guztien deserosotasuna atsegin dut. Hor bilatzen ditut jarrera eta posizio berriak. Eta jarrera berrietan aurkitzen dira ustekabeko ikuspegiak. Badira, erosotasuna aurkitu nahian, etengabe mugitzen ibiltzen direnak. Eta badira, nola mugitu jakin gabe, geldirik geratzen direnak. Zapata berrien deserosotasuna gustatzen zait. Urrats berri guztien promesa. Gorputz berri baten deserosotasuna gustatzen zait. Keinu guztiak oraindik ez ezagunak direnean. Pertsona berriaren aurrean, gure nortasuna sortu ez dugun momentua. Baina batez ere, hizkuntza ia ez ezagunen eta idaztear dauden istorioen deserosotasuna gustatzen zait. Soinu mapa berri bat sortu. Errealitate berri bat erakusten diguten collage berri bat bezala. Ahots berri bat izateko aukera. Eta horrekin batera, gure mundua kontatzeko, ulertzeko eta pentsatzeko
modu berri bat. Olga Torkatutzen hitzekin bukatuko dut. Gaurko arratsaldea munduaren amaiera bat da. Kasualitatez ukitu dut. Jolasten ari nintzela, nahi gabe.